20. mendearen hasieran, Bilbon jendearen erraietaraino sartu zen kirol bat agertu zen. 22 lagun, fraka laburrak jantzita, baloi baten atzetik korrika. Eta tartean, zerresan handia emango zuen, izen ezagun bat. Ara, horixe naiz da, Rafael Moreno Aranzadi, baina denek esaten didate, pitxitxi. Diotenez, alaia eta parrandazalea naiz, apur bat bizizalea nonbait. Egia esan, arrakasta gaztetatik izan dut bidelagun. Askoren ustez, Espainiako estatuan izan den jokalari onenetako bat naiz. Jaurtik eta beldurgarrikoa, driblatzen bikaina, buruz errematatzen ona, eta golak hainbat sartu ditut atletikekin. Baina badakizue txikitan ze esaten zidaten, pitxitxi, zuk gola sartu, baita zera ere. Sartu ditut pa, bai horixe. Dena dela, futbol alde batera utzita, ikusten duzuen bezala, badakit bizitzako beste plazer batzuez ere gozatzen. Rafael Moreno Aranzadi, pitxitxi, Miguel de Unamuno idazlearen iloba omen zen, golegile bikaina zen eta horregaitik aspaldiko urteetan bere oroimenezko saria ematen zaio goli gehien sartzen duenari. Tipo bereziala, futbolari ona, gero berezia bada zeran hil zan, 30 urtegaz edo, olako, ez dakit, ostra, txartu egozan ostra batzu janda. 1922an hil zen, oso gazterik, tifusak jota. Eta horretan, Jose Angel Iribarrekin antz pizka bat badauka. Gaitz berbera izan zuelako 1973an Jose Angel Iribarrek, baina zorionez, hor hil edo bizi egon eta gero, azkenean libratu egin zen Jose Angel Iribar. Futbolak Bilbon aspaldi eman zituen lehen pausoak, lehen ostikarak. Lehenengo partidak ingelesen zelaian jokatu ziren. Geroagokoak Lamiakon. Araño iristea bai lan nekeza, baina berdin zaio askori. Traba guztiei aurregin eta kirol berri honen zirrara sentitu nahi dute. Eta bilbotarrak ere hasi dira sentitzen zirrara hori. Futbolaren sukarra. Jarduera arraroa da, baina ikuskizun bitxia. Gustatu zaigu eta besoak zabalik hartu dugu kirol hau. Britanierrak ditugu aurkari. Gu baino asko hobeto prestatuta daude. Eskarmentua dute eta ondo jokatzen dute. 19. mendearen bukaera aldera, meategietan ari ziren ingelesek ekarri zuten kirolau, eta pizkanaka, Bilbo eta Bizkaia osoko gazteen artean, sekulako arrakasta izan zuen, hor jokatzen hasi ziren, eta garai hartako kronikak irakurri eskero esate baterako, terminologia guztia ingelesezkoa da, goalkeeper, halfback, goal, match. Agerian dago badakitela futbolean egiten, eta gu hasi baino ez garela egin. Eta jantzkera, ikustekoa, guztiak txukun eta berdin jantzita, eta zebota eta fardel dotoreak. Gainera ingelesek ondo dakizkite arauak, eta guk ez. Azken finean, eurek asmatu dituzte. Nork pentsatuko zuen orduan, urteekin, kirolark horren besteko grina piztuko zuenik. Ingelesak oso trebeak dira eta asko hobeto antolatuta daude. Tropelark gol asko sartu dizkigu. Zein ederra den noinekin jokatzen den kirola. Baloia bizutoinen artetik sartu beharra, landa batean jokatzea. Joko irakargarria eta gustagarria da. Ez ordea egiten dizkiguten sarrera gogorrak. Eskerrak hasierako partida horien ostean ingeles sutsuak ikaragarri ondo zaindu gaituzten. Eta nesko gozoak jatera gonbidatu. Ondo barneratu ditugu euren irakatsiak. Hementxe duzue Zamakoiz gimnasioa.
Orduko kroniketan esaten denez, gorputzak behar bezala garatzea helburu duten pertsonen topagunea. Kontatzen dutenez, Zamakoiz gimnasio horretan biltzen omen ziren garai hartako kirolzaleak. Gaur egun kirolzaletasun ikaragarria dago eta bakoitza bere gorputza zaintzeko joera dago, batzutan gehiegizkoa, baina garai hartan seguru asko nobedadea izango zen, eta Bilboko kirolzaleak nolabait esateko han biltzen ziren, eta hori izan zen nolabait esateko atletiken sorrera edo hasia erein zuena. Gimnasioan boxeoa da nagusi, modan dagoen kirola da. Mutil puskaietako batzuek ingelesena bezalako futbol talde bat sortzea proposatu zuten. Denek ez dute argi ikusten. 22 gizon batetik bestera praka laburretan korrika, ez dakite ba. Baina ideia aurrera doa. Eta Zamakoiz gimnasiora lehenengo botak eta lehenengo baloia heldu dira. Hemen sortuko da atletiken historia. Baina egia da, hasiera hartan Bilbon 3 talde sortu zirela. Jakina, futbolean aritzeko aurkaria behar dira. Eta orduan, 3 talde zeuden garai baten Bilbon. Atletik bera, Bilbao eta The Union. Eta elkarren kontra neurtzen zituzten indarrak. Eta hor 1901 inguruan edo kanpokoen kontra, bai estatu mailakoen kontra, zein atzerritarren kontra jokatzeko, Bilbaok eta Atletikek bat egin zuten eta emaitza onak lortu zituzten. Atletikek Lamiakon eta jolasetan jokatzen zuen orduan. Hain justu ere, jolasetako zelaian betikotu omen zuen Aurelio Arteta artistak Pichichi, historiara igaro den kuadroan. Hemen euzue berriz ere, jolaseta zelaian. Ondoan daukadan eska, Abelina da, niren eskalaguna. Kuadro batean pintatu gaituzte. Geroz eta jende gehiago etortzen da gu ikustera eta Lamiako txikiegia geratu zaigu. Gainera, ara joatea ez dago erraz, eta jolasetan jokatzen hasi gara naiz eta zelaia hau ere hiritik urruntxo egon. Ez dakizue zelako futbol zaletasuna piztu den hemen. Argi dago jokatzeko leku handiago bat behar dugula. Bilbon egon behar duela pentsatzen hasi dira. Bide batez esan da ikusten duzue ezta, elastiko zurigorriak ditugu, baina izan ditugu beste batzuk. Berez, zuria eta urdina zen Atletiken elastikoa. Hasieran uste zuria bakarrik, gero zuria eta urdina. Halako baten Inglaterrara joan zen Atletikeko zuzendaritza taldeko norbait kamiseta batzuen bila. Hala da, elastikoen historioa oso bitxia da. Atletikeko mandatari bati, Inglaterrara egindako bidaietako batean 50 elastiko zuri eta urdin erosteko mandatua egin zioten. Argi dago, ez zituela agindutakoak ekarri. Batzuek kontatzen dute eskatu zizkiotenak agortuta zeudela, baina mi gaiztoek diotenez gau parranda luzea egin eta azken unien erosi zituen bueltako itxasontzia hartu aurretik karrapaladan. Eta beste aukerarik eduki ez, eta hango taldearena Southamptonen elastikoa erosi behar izan zuen. Bilbora etorrita ez ustea itzela izan zen. Mila 1912 urte bukaeran Atletikeko zuzendaritza batzordea zelai berria non eraiki aztertzen zebilen. Atletikeko zuzendaritza batzordea zelai berria non eraiki aztertzen ari da. Halako batean, beste proposamen bat agertu da. Gerora proposamen historikoa izango dena. Azkenean, Alejandro de la Sota buru duen zuzendaritzak Bilboko kale nagusiaren luzaeran eta Miserikordiatik gertu dauden lurrarloak aukeratu ditu. Momentu horretan, landa zirian, hortua zirian, eta inguru horretan bakarrik oten zan orduan basotuko ospitalea eta Casa de Misericordia. San Mamés,
Antza denez, San Mamesen ermita bat zegoen hemen. San Mames, 4. mendeko martiri kristau bat izan zen, eta lehoietara bota zuten. Kondairak dioenez, lehoiek ez zuten San Mames jan, ozandu egin omen ziren eta santuak besarkatu. Eta horregatik esaten omen zaie atletikeko jokalariei San Mameseko lehoiak. De San Mamés. San Mameseko lehenengo harria 1913ko urtarrilean jarri zen, eta lanak hasi zirenean Manuel Ortuzar izeneko abadeak bedeinkatu zituen lan horiek. Argazki hori egin eta 7 hilabetera da futbol zelai berriaren inaugurazioa. 1913ko abuztuaren 21. Hiri osoan zabaldu da albistea. Oso gertakari garrantzitsua da eta zelaiak jakin min izugarria piztu du. Bilboko aste nagusian murgilduta gaude. Eta 7.000 ikusle agertu dira inauguraziora. San Mamesek denek espero zuten maila eman du. Inauguraziorako Iruko txapelketa bat antolatu dute. Eta parte hartzaileak dira, Atletik, Irungo Racing eta Londreseko Schiffer Bush. Giroa aparta da. Jokatu zen lehenengo partidua Irungo taldearen aurka izan zen, eta bana bukatu zen. Kroniketan, estatoz bat, atletikeko golegilea zein izan zen aipatzerakoan. Batzuentzat Pichichi izan zen, besteentzat Zuazo. Bai, lehenengo golanen inguruan badago hor eztabaida bat edo sasoian orain ez da, edo sasoiaretan ez egoan orain dagoan multimedia hori. Gaur egun ere, batzutan zalantzak izaten dira, eta partidua irratiz edo telebistaz ematerakoan esatariak batzutan oker esaten du, edo zalantzak izaten dira zeinek ikutu duen, edo baloia ikutu duen, esote duen. Gaur egun ere, teknologia guztiak erabilita, batzutan 2-3 aldiz errepikatu behar esaten dira gauzak, golak zeinenak diren erabakitzeko. Orduan, garai hartan, ez da bat ere harrigarria horrelako gauzak gertatzea. Ez dakigu nolako izan zen golata. Denak bat zetozen. Estadioa oso dotorea zela, ederra, eta egun hartan epaile izan zen Berraondo jaunak, zera esan zuen. Ez dagoela beste bat, berak ezagutzen dituen artean, horrekin konparatzeko modukorik. Agian, Inglaterrako Chelsearen estadioa izango zela konparatzeko modukoa. Las obras del campo... Zelaiko lanek orduko 80.000 peseta balio izan zuten. Bilboko zaleek eta Bizkai guztikoek ikusmin handia zuten instalazioak nolakoak ziren jakiteko, eta Manuel Maria Smithek zelaian zer egin zuen ikusteko. El estadio primero fue, evidentemente, Hasierako estadio hark, zelaia eta Smithek eraikitako armaila baino ez zituen. Baina gero, handitu egin zen. Beste armaila batzuk altxatu ziren, ia lurzorutik bertatik hasita. Eta zelaiaren inguru osoan zabaldu ziren. A los restantes lados del rectángulo. Horra, Mr. Penla, ganorazko entrenamenduak ekarri dituen eta gure jokoa piztu duen entrenatzaile ingelesa. Entrenatzaileak denetatik egiten du. Ingalaterrako lehen mailako taldeek bezala jokatu dezagula nahi du Penlanek. Benetako jokalari egin behar gaitu. Eta gure estiloa zehazten hasi da. Aste arte eta ostiraletan entrenatzen dugu. Botak behar bezala lotzen edo baloia ondo jartitzen ere irakatsi digu. Mr. Penlanen izena beti geratu da Zurigorrion eta Atletiken historian bene-benetan, ez da. Emaitza bikainak lortu zituen. Atletiken historian titulurik gehien lortu duen entrenatzailea da, orduan meritoren bat izango du inolako zalantzarik gabe. 2 liga eta 5 kopa irabazi zituen. Pues yo me imagino que Mr. Penlan, cuando trajeron... Nik pentsatzen dut, Mr. Penlanek botak ekarri zituztenean,
ze behar bada Ingalaterratik ekarri zituzten. Izan ere, jokalariek zapatak ere ez zituzten izango. Ziur asko abarkak jantzita jokatu zuten. Eta hau zer, zelanda galdetu eta Mr. Penlanek botak lotzen irakatsiko zien. Aita batek semeari gauza bat lehenengoz egiten irakasten dion moduan. Hacer una cosa por primera vez. Ohikoa da bere janskera, ezta? Bonbin batekin ibiltzen zen eta puruarekin eta beroki urdin batekin. Baina Bilbo eta inguruetan jokatzen ari ziren jokalari gazteak ikustera joaten zenean, bere janskera guztiz aldatzen zuen, bonbina eta kendu, txapela jarri, gabardina bat eta pururik eta horrelakorik gabe inork ezagutu ez esan. Bueno, atletiken tituluak lortzea ez da erreza izan, argi gitxiago sasoi honetan, eta beti ospatu izan dira ondo edo nabarmen. Orduen sasoiaretan, tituluren bat eskuratzen zanean, eta orduan normalagoa zen atletikek tituluak eskuratzea, Mr. Pentland berezi honen bonbina apurtu egiten zuten, ezta? Hori ospatzeko modu bat zen. Mr. Penlandi aldegin behar zuela esan ziotenean, lorezain moduan baino ezpada ere geratu naiteke esan zuen. Beraz, pentsa zein gustura zegoen hemen, ena izarritzen, hemen primeran egoten data. Hogeiko hamarkadan San Mames haunditzen joan zen apurka-apurka. Hegoaldeko ate osteko armailak eraiki ziren eta iparraldeko ate atzekoak, erruki etxekoak. Horrez gain, armaila nagusia eta orokorra zabaldu ziren. San Mamesen mugimendu handia dago honezkero. Tresneria guztia prestatzeko lantegia da. Baita atletikeko jokalariak beti ondo zainduta egoteko lekua ere. Baten batek arduratu behar du gure mailako talde batean hain beharrezkoak diren zeregin horietaz. Eta horretan, jaunda jabe, Biritxinaga familia da. Biritxinaga familia zan apur bat jokalarientzako ama, aita eta familia baten modukoa, ez da? Gero Lezaman gertatu dira olako zehoz ere zain beste San Mamesen, baina bai Lezaman, renteria familiagaz, eta arepe ziren apur bat jokalarien aiketa malez, ez da? Ez tojan armoso euri, baduko zuko lakau da, bertan jan, ez da? Zer elukeen emango batek baino gehiagok jokalari bikainauekin lan egitearren. Eta gainera, katedralean. Denak prest egon behar du entrenamendu eta partidetarako. Biritxinaga familiak inork baino hobeto ezagutzen ditu gure zelaiaren erraiak. Oso lotura berezia dute San Mamesekin. Periko Biritxinaga San Mamesen bizi zen, antzinako San Mamesen, zurezko armaila ospetsuaren azpian. Eta San Mames berria eraiki zutenean etxea egin zioten. Ondo gogoratzen dut, Biritxinaga jartzen zuen. Porque Biritxi nació en San Mamés. Biritxi San Mamesen jaio zen estadioan. Bere aita bera bezain figura izan zen, eta txikitatik hasi zen taldean. Atletiken, masajeak ematen eta lesioak sendatzen. Bakarrik entzutea San Mamesen bertan jaio zala, horrek asko esan gure dago, eta ematen dio olako, ez dakit zelan esan, harreman berezi bat San Mamesegaz eta Atletikegaz. Jokalari askok deitu izan diote aita Nacho Biritxinagari. Aita baten modukoa zen eta ez zuten esaten, Nacho, zatoz, aita etorri, baizik. Hainbeste prestaketa eta zainketek fruitua eman behar derrigor. Inoiz baino zenagoa besten da Alirona San Mamesen. Aliron hitzaren inguruan, akademiak zera dio, alilan hitz arabiarretik datorrela, baina niri sinesgarriagoa egiten zait beste bertsio hau. Orduan mehategietan lanean ari ziren euskaldunek, burni beta ona emankorra aurkitzen zutenean, euren nagusiei, gehienak ingelesak bai ziren, all iron oiuarekin jakinarazten ziren, nola baita esateko aurkikuntza hori, eta posa adirazteko modu bat ere bazen. Eta orduan, all iron, ingelesik ez zuten menperatuko haiek, eta nola idazten zen ikusita, gero hortik aliron etorri da,
garaipenak ospatzeko edo talde animatzeko, eta nik uste hori dela benetako jatorria, ez da hori sinesgarria egiten zaiz niri behintzat. Hola, Iron! ¡Ol! ¡Iron! ¡Al Iron! ¡Al Iron! ¡Al Iron! Atletikek irabazten zuen bakoitzean Aliron kantatzen zen. Garai batean, Santa Marinako erietxeko gaixoek Atletikek golan noiz hartzen zuen jakin zezaten uso bat askatzen zuten. Eta usoen hankei lotuta paper zati bat zijoan Atletikeko goleatzailearen izenarekin. Talde horrek 4, 5, 6, 7, 8 gol sartzen zituen 9 ere bai. Beraz, uso asko egoten ziren, ez dakit nondik ekartzen zituzten. Historian zehar Samamesen izandako goleadak ere famatu bihurtu dira. Esate baterako 1991an, Mr. Pentland entrenatzaile zela, Bartzelonari 12-1 irabazi zion Atletikek. Urte batzuk geroago, Zeltaren aurka, kopako partidu baten, emaitza berbera lortu zuen 12-1. Baina kasu honetan badago bitxikeria bat. Hain zuzen ere, markagailuko ardura zeukanak, ez zuela horrelakorik uste izango, eta 11-1 gelditu zen markagailua, 12. zenbakia ez zuelako prest. Pues los chavales que vivíamos en la calle... Luis Briñas kalean bizi ginen mutikoak futbolzale amorratuak ginen. Zurigorriak erraietaraino. Los días de entrenamiento... Entrenamendu egunetan, eta eskolarik espazegoen, San Mameseko atea irekitzen ziguten, Atletikeko jokalariek armailetara botatzen zituzten baloiak hartzeko. Lanzaban al graderío. Y en cierta ocasión ocurrió que todos los balones... Behin gertatu zen baloi guztiak bota zituztela armailetara, eta han genbiltzala denok borrokan baloiak zeinek itzuli. Eta halako batean, panizok eta gaintzak besoak gurutzatuta non dioten, mutiko horiek noiz demontre bueltatu behar dizkigute baloiak, oztu egingo gara. Eta nik sortea izan nuen, eta beste bati erori zitzaion baloia hartuta zelaira jaitsi nintzen, eta nori eta gaintzari emanion baloia eskura, Piru Gaintza handiari. Piru Gaintza. Derrigorrez aipatu beharrekoa Atletiken eta katedralaren ikurretako bat da, bere arku berezi hori. 1953 geroztik dago armaia nagusiaren gainean. Arkitektoak Carlos de Miguel, José Domínguez Salazar eta Ricardo Magdalena izan ziren. Samameseko arkuaren irudia Atletiken historiari lotuta dago. Baina jakizue, hain ospetsu egin den arku honek hasieran, arkua ez, zementuzko bobeda bat izan behar zuela. Proiektu hori kalkulatzeko eta presupuestoak egiteko, enpresak, hor sartu ziren enpresak, konkurso horretan, bildurtu ziren, ikerratu ziren. Ze kalkulatzeko kostoak eta eskubiarra eta montajea, esan bapes erreza. Baina hori guztia erekitzea oso zaila denez, asmoa bertan bera geratu da. Eta azkenean, altzairuzkoa egitea erabaki dute, armaila nagusiaren egiturari eutxiko dioten metalezko bi habe kurbatu eta tirante batzuk jarrita. 115 metroko arku horri esker, ikusleek ez daukate zutaberik aurrean. 1953tik katedralaren ikur esanguratsuenetako bata. Eta dagoeneko 40.000 ikuslerentzako lekua dago. Nik esango nuke,
Bizkaian obra gitxi dugula, olako zentzuaz eta olako kategoria ez da. Oso obra ona, ez bakarrik estetik aldetik, estruktura aldetik, eta baita montajea eta dana oso ondo izan. El arco destaca... Arkuan nabarmendu egiten da, eta San Mamesen irudi bihurtu da, ikur bat. Gizartearen bereizgarri ere bilakatu da. Ia, New Yorkeko askatasunaren estatuaren parekoa da. Pariseko Eiffel dorrearena, edota Bartzelonako Kolonen monumentuarena. El de París o el monumento a Colón de Barcelona. Yo de la portería lo miraba. Nik atetik begiratzen nion eta beldurrapur bat ematen zidan. Ia alako batean gainera erortzen zaigun, baina ez, San Mamesen ikurra zen. Tira, azkenean badaukagu gure arkua, eta jarraitzen dugu San Mamesen ikaragarri ondo jokatzen. Baina badirudi partida hau aspergarria dela, begiratu zer bururatu zaion ta txoriburu honi. San Mameseko arkuari buruzko pasadizo ez ezagunenetako bat, eskuan botila bat hartuta arku gainera igo zen morroiarena da. Hasitzen igotzen eta behean denok begira, eta apustu egiten, goraino helduko ote zen. Goraino igo zen eta ezin zuten jaitsi. Apur bat edan daba zegoen bai, edo apur bat baino gehiago, baina asko ez, bestela jausi egingo zen da. Eta orduan zutundu eta jaisten hasi zen. Eta jendeak begiak tapatu zituen, kolpe itzela hartuko zuen beldur. Zelaia betea denean, eta benetan partidu gehienetan, baina partidu garrantzitsuetan, giro hori magikoa dela. Izugarrizko giroa sortzen da, eta gu zelai barruan sentitzen gera oso ondo eta oso arropatuta. Baina askoz gehiago da igerriten dozula hain hurbil egoteaitik eta jendea zurekin egoteaitik. Etzeko jendea da. Besoa lepo aldetik pasatzea modukoa, hori da jendea hain hurbil eukitea, ez San Mamesen. Egia da guk hainbeste partidu jokatu ondoren, normaltasun batez hartzen duzu, baina kanpoko jendeak arerioak eta hitz egiten duzunean beraiekin komentatzen dute eta batzutan ez dago gaizki kanpotik ideia horiek refreskatzea konturatzeko gu daukagun sorte hori oso ondia dela, ez? San Mamesen beste taldeko jokalariek zintzo eta kiroltasunez jokatzen bazuten, txalo egiten zitzaien. Ondo jokatzen bazuten, txalo egiten zitzaien, eta futbolari onak zirela onartu. Niretzat San Mameseko txarrena zen. Tira, txarrena ez, horregatik zeinain berezia eta aurkariari niri beste txalo egiten zioten eta adorea ematen zioten. Eta guk gogorrago borrokatu behar genuen. San Mamesen lehen ateatzeetan zaleak zutunik egozan. Eta hori zan generala. Azteko ziren sarrera merkienak. Nik ondino gogoratzen dut neu umea nintzela militarez da horrepe gitxia ordaintzen ebela. Ez da umeak eta militarez agertzen zan eta gitxia ordaintzen eben. Orduen kontutan izan da zema bazkide egoa zan. Eta orduen, salgai ipinten ziren sarrera gitxi ziren. Orduen, joateko aukerarik errezena zen generalera. Hainbeste jende tentean, zutik rompekasko zen oiua entzunaz hasiera ematen danari, amendik aurrera, dano bat eginda, taldea animatzera, ez da? Eguraldi txarra zegoenean, batzuk aterkiekin, beste batzuk gabardinekin, eta horre gertatu izan dira, gauza bitxiak, aterkidunen artean eta gabardinadunen artean. Jakina, bakoitza bere aukera egingo zuen,
baina gabardina duenak kajatu egiten ziren atarkidunen erruz, ez dutela partidua ikusten eta horrelako tirabirak eta goraberak gertatu izan dira behin baino gehiagotan. Euri izanean, atzeraka, baina momentu bat heltzen zen, ez eguala atzerago egitetik, ez da? Palko hauetatik kirola baino askoz gehiago ikusi da. Pentsa, denbora batez atletiko izena ere izan dugu? Atleti eta Inglaterraren arteko harremana izena inglesa da, atletik. Baina, Francisco Franco diktadorearen sasoian, Atletico de Bilbao. Eta ipintzen zen Atletico de Bilbao, eta ondino bateren batek esaten da Atletico de Bilbao. Baina Atletico bakarra de Madrid da. Hau da, Bilboko atleti. Izan ere, San Mames, gizarteak bizi duen egoeraren lekuko eta erakusgarri ere bada. 1977 eta lehenengo altxatu da ikurrina San Mamesen. Atleti beti gonda lotuta Euskal Herriko taldea lez, eta gero Jose Angel Iribarren figura hortxe dago, ezta? 1977 urtean San Mamesen ikurrina altzau zan, eskegi zan. Eta beti inoa bitia zan orduan presidente, ni seguru nago Jose Angel Iribarren tartean ibiliko zala, ze dadot daukagu esan San Mamesen izan, baina bai atotxan Kortabarria eta Iribar agertu ziranekoa. Oso solemnea esan zen, oso egun unkigarria, eta beti gogoan aukiko duguna, ez da? Azken finean, hori izan zen lehenengo eguna, hori, ikurrina ikusi genuela, haun goian, San Mamesen. San Mameseko armaietako batek geure jokalari onenetako baten izena darama, Garai Tribuna armaiak. 60ko hamarkadaren hasieran eraiki zuten. 70ko hamarkadan ekialdeko armaia altxatu zuten. Agur Breñaskaleko palkoei. Eta armaia nagusiaren ertzetan zeuden palkoak ere kendu egin ziren 82ko munduko txapelketarako egindako berrikuntzetan. San Mames atika eginda dago. Eraikitzen 1913 urtean hasi ziren. Gero armaila nagusia egiten hasi ziren. Zatika eginda dago. Urrengo aldaketa nabarmena, 82ko munduko txapelketa jokatzeko egin zutena da, eta orduan estadioak ia gaur egungo itxura hartu zuela esan behar da. San Mames handitu zen, liga, kopa eta jokatu beharrekoa jokatzen zen bitartean. Otoitz egiten genuen ea kopatik kanporatzen zituzten, hainbeste partidu ez edukitzeko. Izan ere, partiduen aurretik eta ondoren, bi egunez erreserbatu behar izaten zen, segurtasun neurriak ezarri eta zelaia egokitzeko, ikusleak hartu ahal izateko. Zelaia berriro markatu genuenean, hegaletako bat bestea baino luzeagoa zela konturatu ginen, ez zegoen ondo markatuta, eta alboko marra batek besteak baino metro bat gehiago zuen. Zuzendaritzari jakinarazi genion eta berdinduko genituela esan, baina debekatu egin ziguten. Horretara ohituta daude, ezta? Jarrai dezatela, utzi zelaia dagoen moduan. Que corran así, dejate el campo como está tranquilo. San Mameseko berdegunea beti mimatu izan dute, ondo mimatu gainera. Bertan jokatu duten jokalari guztiek goraipatu dute. Belarraren kolorea, distira, beti bikain egotea, egia esan, alfombra baten parekoa da. Belar hori deko beste usain bat, ezberdina da. Sensazioa da hori, ez? Zapaltzea, gainera batzuk beti izen gara, ez dakit, narraz botatzea eta eukidu errestasuna hori egiteko eta beste usain bat deko. Ez dakigu klimaren gatik, igual futbol zelaia dagoen lekuaren gatik edo partiduetan esain beste, baina egun batzutan entrenamentuak egin ditugu
han eta entramentua egin baino lehenago moztu dute belarra eta bueno, bere usaina ere ezberdina da, ez dakiz egaitik, baina hala da. San Mamesen belarra oso ona zen takurretarako. Ez genuen laprast egiten. Eta baloiak, jokatzeko zelaia, onena zen, onena. Nik uste talde guztiek izango dutela horrelako ohituraren bat, baina atletiken behintzat antxinatik, betidanik esango nukenik, behintzat zaharrek hori kontatzen dute eta oraintzokoek ere bai, ohitura izan da aita gure errezatzea partiduen aurretik. Bueno, hori tradizio bat esan da atletiken, nik guk hartu duguna betidanik, partidu hasi baino lehen, hori, aita gure bat errezatzea eta bar. Eta horrek jarraitzen du oraindik ere. Nik uste dut, baina tradizioak zehatu egin behar direla. Niri ez zitzaidan gustatzen otoitz egitea, eta Andoni Lakabejek egiten zuen. Esaten nion, laka egizu otoitz, laka ni baino fededunagoa zen, eta oso ondo zekien dena. Nik uste dut ez dutela otoitza egin inoiz laguntzeko partidu bat irabazteko. Baizik eta ez eukiteko lesiorik, eta osasuna eukiteko bainik eta bai nire taldekideak eta nire familia eukiteko. Aldagela beti izan da toki sakratua nolabait izateko. Han gertatzen denak handik ezeukan zirrikiturik irtetzeko. Aldagelan egiten genituen beroketak, aldagelan egiten genuen horro eta ematen genituen animoak, aldagelan prestatzen genituen garaipenak. Hotz egiten zuenean, euria zenean, gutako batzuek patxarkafea hartzen genuen. Patxarkafea eta aspirina bat. Orain positibo ederra izango genuke, baina orduan ez zegoen kontrolik, eta piztuta irteten ginen. Egia esan ez dakit nola sortu zuen Natxok Adelante Campeones abestia. Bururatu egin zitzaion eta partiduen aurretik abesten zuen. Biritzenen abestia, beste momentu bat oso polita, berezia, ezberdina, heltzen zara lehenengo talde batera eta ikusten dozu momentu hori urte baino lehenago partidura eta esaten dozu, hau zer da, ez da? Kopako finala jokatu aurretik, bera jantzi zan Eban Azarrelez, mozorratu zan, Eban Azarreren jantzia hartu eta han agertu zen danak bestuarioan aldagelan dardarka finala jokatu aurretik eta agertu zen Eban Azarre jantzitxe. Eta orduen Clemente entrenatzaile zela apurtu eban urduritasun guzti hori eta jokalariek esaten dabe bere neurrian garrantzitsua be izan zala gero kopea irabazteko. Kontua da bestiaren letra oso polita zela. Adelante Campeones, la victoria tiene que ser. Pitxitxiren atetik irteten ginen, eta gero, azken aldian, 82tik aurrera, eskailera hauetatik. Eta horixe zen unea, une gorena. Momentu horretan ikusleek talde hartu eta bultzatu egiten zuten. Duela 100 urte, futbola ikustearren trenetik martxan ere salto egiten zutenean bezain gogotsu datoz zaleak taldea ikustera. Gaur, San Mames daukagu, esan ohi dute jarraitzaileek. Ikusleak, atletikeko zaleak, harrigarriak dira. Eta gaina, sentitzen dut jende zaletu askok gauza berbera egin duela antzinatikan. Osea, esan da hori rito bat. Normalean, talde bakaizki dabilenean, inguruko edozein talde, jendeak estadiora joateari utzi egiten dio. Normalena hori da, eta tokirik gehienetan hori gertatzen da.
Ez dut ezagutu, eta ez pentsatu pasioak itxutu nauenik, baina ez dut ezagutu hau baino estadio hoberik, futbola ikusteko, eta ikusleek eta taldeak bat egiteko. Hiri gutxitan izango da futbol zelaia, Bilbon den bezalako erreferentzia garrantzitsua. Ontzi Onesek gorde eta bultzatu du atletik taldea gure atletik izateraino. Ez da Bernabeu, ez da Nou Camp, ez da horiek zelaiak dekila zeo zer konparatzeko San Mameseaz. Zelai batzuek ez dute harimarik, baina San Mamesek batez ere gaueko partida batean argi guztiak piztuta liluratu egiten zaitu. Arraioa, hau zelaia. Nik beti esan dut, denok ados jartzen garen toki bakarra San Mames dela. Hainbeste indar daukan zelai bat ez dute nik ezagutu. Benetan ere zelaia San Mames izan da. Ez dago San Mames bezalakorik. Atletik eta San Mames bereziak dira. Baina nik uste dute futbol zelaiaren magia hori jendeak ematen duela, ez? Eta bueno, jendea berdina izango da, gainera jende gehiagorekin, eta bueno, nik uste dute giro hori ez dakit berdina, baina berdin xamar izango dela, ez? San Mamesera joatea da, ez dakinik, arabitu, nire amak esaten dau, zeo zer berezia eduki behar dauela San Mamesek, domekero 40.000 lagun batzeko eta danak norabide baten. Zatitxute egon beharrean, danak atleti gauzak ondo joan edo txarto joan. Orduan, San Mames haiketute atletitxale bateri da, ez da kirola bakarrik. Ez da kirola bakarrik, hortik, gorako zeo zer, eta badinotut, ja azten danien San Mames osoa, oiuka eta horroka, orduen ja sentsazioak barriro dino, nik hori gomendatu iten dut, atletikeko sale izan, ala ez izan, futbol salea izan, ala ez izan. Eta nik hemen jarraitzen dut. 1926an busto hau egin zidatenetik, San Mamesera lehenengo zetorri diren talde guztiek lore sorta bat utzi didate. Zenbat oroitzapen, eta zenbat bizipen katedralean. Ez dakit zertarako sartzen hauten kaxa honetan? Ona albora baino enoa, eta?